ja entrenamentua bukatu dia, jarraitzen dezue entrenatzen, oporrak etortzen dia, o nola dijo astuntua? Bai, txirrindularian arabera, ez? Baina normalian ja oporrak, normalian urrian hartzen dia oporrak, da azaro erdialdian ja pretemporadakin hartzen za, baina nola urten berandu bukatzen duen, pizkatori moldatxia. Vale. Egoten 10-15 egun bizikleta hartu barik, beste batzuk pasioak emoten, baina pizka deskonektau, beste plan desberdinak. Ze tokatzen zaigitea, zeiten de plan desberdinak, ik nola deskonektatzen dek? Ni nahiko friki zeanaz bizikletakin, da seguro pasioak ematera urte gona zela, baina badau jendia bizikleta aparkatzen da bela, eta ikutu, Eta, ze gustatzen zaikio, adibidez, errepideko bizikleta hartzen dek, edo ja gustatzen zaikio mendira, o salto batzuk, o zoze desberdin jaitea? Danetik, neguan ziklokrosea haitxia gustatzen jata, neguko disiplina da, ziklismoan, eta gustora haitxoz. Baina hori ze egiten dezu, entrenamentu gisa, o txapelketak ebai, edo? Txapelketa batzuk korritzen dizut, noizian behi, baina prestaketa moduan, urren urtera begira pizkat ritmo hartzeko, da hori, osteburuak pizkat okupauta eukitzeko, bai. Vale. Eta zertako okupauta, parrandan esateatzeko edo? Adibidez. Ondo. Eta adibidez, ziklokros horietako tande bai, irabaziei noiz bai zerbait? Gaztetan bai. Gaztetan bai, mundialak korridutakoa naz, eta Espainia mailan eta estatu mailan, nahiko txukun ibilitakoa, baina oine errepideko txirrindularitzan zentrauta gauzenez, ditxia hoitzen dut. Ara juta diz entrenamentu gisa, lasai egotea, eta? Bueno, ja esan dekela, lero ibiltzeitzala ziklokrosean eta, komenta igukire palmaresa, zein irabazituken, nola ibilia izen, nun ibiltzeitzan? Euskaltelera iritsa horretik zoze irabazinean, amater mailan, juveniletan, eta nahiko lasterketa, Euskal Herriko txapeldun be izan dakoanaz. Baina gero ja profesionaletan ez dut ezer irabazi. Normalian taldeki dientzat ditxo lan eta gustora horrekin. Kontatu, zein irabazituk, Euskadi mailan esan dek, Euskal Herriko txapelduna izan zinala, ezta? Bai, hori da. Eta estatu mailan? Estatu mailan, adibidez, erlojuan aurkako proban zilarrezko medaia irabazitakakat, ziklokrosian bai zilarreko medaia irabazitakakat, baina ez naz izan oso irabazlia, Ez? Nahiko palmarez urritxa dakat. Bai, iretzako, bai, lagatxe. Beste batzuk egon goitu bat ez dakaenak, Hombre, batzuk gehiago egon goitu gehiokin, baina gutxiokin askoz gehiago. Askoz gehiago. Ja, Euskaldira, noiz inuan salto, zemat? 3-4 urte basoaz ja bertan, ez da? Euskaltelen 5 urte. 5 urte, denboa pasatzea, lalez. Eta bueno, bertan, etorri alda garaipenik, hor gregario lan egiten ikuste izugu, ez da? Hori da. Azkenian betetxe ostana da, autobusera heldu karrera eta gero, da taldekidek eskertzia, ez, nire lana. Da horrekin gustora nabil, da horrekin motibatzen az, egunerokoan. Eta bueno, hor gregario lana, batzutan emateik, beti gogorra izan berdula, beti futbolen portero izatea bezala, pelotan atzela ja eman da horreko, ñakua, bestia, eta zuek hor beti lan gogorrak iten, ez da? Bai, desberdina, ez? Azkenian bakoitzak bere lana dakau da, niri gogorra itxegata dibidez, liderrak beti hori da, bukaera arte gombia dia ondo, bai hasieran da bai bukaera, ni hasieran ondo gonda, isa lanak bete ditut, baina eurak bukaera arte gombia dia beti prest. Eta gero ikustezu igual flojeatzen, asko belditzeala, eta hi horre hon berdek eguneko egun, ez da? Hori da, zaila da. Eta hor zaudeten nien abidez, gregario lanak iten, karrerak beti bukatu iten dezue, o geho jarraitzen du, hor desberdina izangoa, klasika bat danean, ez da, gregario lanakin, da geho zu karrera utzi, edo igual, aibazea itzuli batian, bukatu inbiardezu karrera, ez da? Askotan lan larre egiten dugu eta bukatzeko komerizak, baina zatezuna, ez, helburua beti bukatzia da, eta helmugara itzia, ze pertsonalki bebai bete itxeotxu, ez, karrera bukatziak, baina batxutan ez da posible, igual zirkuitoraino lanen bidezu, da, ja, ez dakazu gehiago helmugara heltzeko. Eta adibidez, noiz dia lan horiek, adibidez, boro ebiltzeko, 200 kilometro kakarrala bada, no? 200 kilometro. Ateatzen da pelotoia. Noiz azteak gregario baten lana bultatzen? Horren, abizatzen, hasi baino lehen hoia, jakin badakizuen noiz hasi bertzaten egurra ematen edo? Bai, askotan karrera hasi baino lehen, ja, tanian, zauz, nire kasuan, lehengo atakera egon behar bazara, ja, salia neutralizauan, lehengo 10 postu eta egon behar zara. Ja hurrian egon behar. Eta holan dauz beste 15 korredore. Orduan ja, salida eman aurretik ja, tensiñoan, zauz. Eta ja, arbitruak pie egiten dau, da ja, egurrian, zauz. Eta ja, hasi bertzate egurrian, ez da? Denbora mosten, denbora kentzen bestia, jareri duai. Baina bada hor igual esatezuna, beti
azkenengo 20 kilometro arte egurrian ibili biharria, o noiz arte izatea media bat, gutxi bera bera? Ba, normalian karrera 3 partetan dago, ez? Eskapada itzen dan arte, eskapadak bidea itzen dagoen arte, da bukaerako zati izan. Da normalian bukaerako zati horretan, ja nire lanak normalian bukatu itzen da. Eta nire lana da, o bukaerako zatira bestiak indar gitxien zaututa eltsia, o eskapadan jutia, orduan, ja, azkenengo bukaerako zatizan, normalian, ja, telebista jartzen da benerako, familiak ez tozta ikusten. Ja, ai, ama. Bueno, bere gauza azka honak eta txarratan abezera, baino, aurrean ibiltzeko hauek lana inberdu, eta ez gutxi. Bueno, eta Kolombiatik, nola izan nuan gueltan, nola tan hartu zian Euskaltelek, nola izan nuan, hijo nintzen ateko joka, edo beha egitorrituan, o... Ez, justo Kolombiatik gueltan Euskal Herrira gueltatu nintzen, kanpo taldera, eta horre Euskal Herriko txapeldun geratu nintzen, da horrek zabaldu ostan atia profesionaletara sartzeko Euskaltel berri honekin, Mikel Landak eta atira ben Euskaltel berri honekin. Ze ona. Eta hor, gainea ondo zuazte, ez da? Denboraldi politak etorri dira, ez da? Bai, ekipo txukuna dakau, etxeko jendia, giro politxa, ondo. Ondo. Bueno, eta hoize da, kuadrilla handi bat izango basan bezala, ez da? Danon artian, azkenian eurekin kuadrillakuekin baino denbora gehiago pasatzen dugu, da... Ja, itxoiten gabiz, temporada bukaerako afari zaitzeko, eta elkartzeko, da... Arlo diferente bat den. Osea, zenbat, azkenian oso gaztek zate danak, ez da? Bai, ni nagusienetariko anaz, da, 30 urte ditut. Bai. Danak ni baino gazteagoa bai. Danak baino gazteagoak. Hor batzuk izango ditu langileak eta bestiak arpegila ematen duenak, ez da, hor aurrean jun behar duenak. Entrenatzeko garaian berdina dare bai entrenamentua? Egisa da oso antzekoa, entrenamentua. Azkenian zure maila honena bilatzeozu, da nik be irabazteko entrenatzeot, baina nola bestiak ni baino hobia dian, azkenian nire indarrak bestien txalagatzen ditu, baina azkenian guk be irabazteko entrenatzen dugu. Claro, danok irabazteko, bai, azke pixka terrena jartzen bada, oso falta bada, beste norbait jarri behar du horretan, danok nahi du horrean, ez da? Ona. Bueno, eta zure ametsa zen Euskaltelen profesionalizatia? Bete dezu ametsa edo arantzan bat badakazu hortikan? Ez, ni txikitatik ikastolan eta gurasoekin beti gerra emoten eban txirrindulari zaizan nebala, eta behitxu azkenian lortu neban, da oso posik egiz esan. Ona, lortuek.